kontan eki. Horregatik antxe? Eba. Sardi! Hola! Eun. Zu, egun! Kontatzen! Oita bat. Jabetzen. 1200. Hori hori gozan zenbat? Gazpio du bade bai. Antxe, Kruzian. Esan errozi? 30. Egun da berroita mar. Egun da berroita mar. Urpegoaken 3000. Ire hori joko aiz bai. Iaz! Apaurio! Berreun. Ahí va, premio de onda. Hasi. Kanta zara dioen bezala, ura bere bidean doa. Doi mendietako gorxirripa, kanpo emari ibaitu da. Jarri urei, Berreun. Berroita mar. elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Aldesan bidea gure esku dagota, milaka landoiez eskubiko datuta. Jende zarian zua, herri libre batean, herri libre batean.
du beste inor mendean hartu nahi Etorkizuna hautatu ez besterik Hormak eta resioak ez ditugu maite Lana regartitu du. Juan, tío, vuelta, ¿no? Jo! Elkarrekin bizi nahi dugu sorik Zeak eta ritzula. Aparrosi. Darte.